Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, ekuazio trigonometrikoak ikusiko ditugu. Ariketa hau egingo dugu. Kasu honetan, seno de x gehi 30 daukagunez, formula hau erabiliko dugu. Hau jarri beharrean, jarriko dugu hau. Seno x bider koseno 30 gradu gehi koseno x bider seno 30 gradu berdin, hori berdin. Orain, aldatuko dugu koseno 30 eta seno 30 bere balioekin. Koseno da erro 3 zati 2 eta senoa erdi bat. Begiratu, orain daukagu erdi bat bider koseno x eta erdi bat bider koseno x bi aldeetan eta kendu aldugu. Orduan, seno x bakantzeko, bi hau ona eta erro 3 ona. Hauek simplifikatzen dira, eta orain arrazionalizaten, ailegatuko gara erro 3 zati 2. Orain, x kalkulatu behar dugu. Seno x erro 3 zati 2 bada, dakigu soluzio bat izango dela 60 gradu. Baina ez da izango soluzio bakarra. Bigarren kuadranteko seno bat ere erro 3 zati 2 da. Betegarriak badira, senoak berdinak dira. Orduan, 120 gradu izan behar da. 120 gehi 60, 180 delako. Baina, angelu hauek ez dira soluzio bakarrak. Buelta bat eman ondoren, angelua seno berdina dauka. Orduan, jarri behar dugu buelta bat bider k bi angeluetan. K zenbaki osoa izan da. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta Gogorrian jarraitu jakindun.